Azken egunetan izen batzuk atera dira, fitxaketen inguruan aritu gara eta egia esan gogoa daukagu Realaren izen berri hauek ikusteko, baina lehenago uztailak 7an Reala Zubietara itzuli behar da eta jende gehiegi daukagu eta horrek nahi du esan irteerak eman behar direla lehenago Markel. Hori da, geroz eta gitxio falta da 2025 2026 denboraldia hasteko eta gaurkoan gure jokalari guzti hauek kontuan izan da, gure tier lista indogu, bai beharrezko salmenten inguruan, bai utzitakoen inguruan, bai intokable hoien inguruan, ez? Orduan, horretaz arituko gara gaurkoan. Nahi baduzu Xon, ordenian hasi gaitezke eta beharrezko salmentekin jungo gera, ze nahikotxo dakau hemen, gure ustez. Bai, leku egin behar da, ze jende gehiegi izango du bestela Sergio Francisco, eta hemen izen batzuk derrigorrez atera behar dira, eta guk uste dugu nahiko argi dagoela ez, atzo lehenengo atera zen, Jon Maguna zelaia Eibarrek fitxatu du, uste dut diru denboraldirako fitxatu duela, eta hori, diru kantitate txikia izango da, baina bueno, behintzat irtera eman zaio jokalari bati, ondoren bi aurrelari, Umar Sadik eta Carlos Fernández. Hauek, eske hemen ez dago zalantzarik, ez? Hauek aurten utzita jundia, bai Kadizera eta bai Valentziara. Egisa da Sadiken denboraldia Valentzian oso nahi izan dela, izan ere, 6 gol inditxu, Realian baino pixkak itxi ustot, o 5 inditxu Realian eta 6 Valentzian. Orduan, claro, bi kontu hauek, nik uste gehiegi luzatu diazen, puntu bat izan diazla, ez? Orduan, irteera bat bilatzean ikuste, ona dela. Gero, azkenik, beste bidazkau, alde batetik, Odriozola, epatu dugu fitxa luzia, handixa dakala, baitxa kontratu luzia, eta azkenengua igual, ez zenuketen espero, baina... Geraldo Becker. Azkenean uste dugu, bere Realeko etapa amaitu egin dela, ze eman alzuen guztia eman duela, ez? Eta orain, ona litzatekela, irtere bat ematea, alba da diru kantitate pixkat atera, ze gainera oso merke etorri zen, eta orduan, alde batetik, Odriozolari irtera ematea ez da erreza izango, ze kontratu luzea dauka, baina Beckerrek urrengo urtean amaitzen du, eta horrek erraztu dezake irtera bat ematea, edo bueno, pintzat saldu nahi izatea, ez? Gero beste salkapen... Batez ere Beckerrek epe motzian asko eman duan jokalari bat izan da, hau da, pasoko jokalari bat izan da, ez? Denboraldi terdi egon, eta eman duan guztia asko izan da. Gero bai jarraitzu. Bai, beste tier bat edo sailkapen mota bat egin dugu, The Last Dance deitu dugu, hau da, azkeneko aukera edo azkeneko denboraldia izango zena, gauzak espadira goitik bera aldatzen, ez? Horre lehenengo izena nahiko argia da, Amari Traore. Bai, aurten, esperientzia pixkat ematia Ruperezeri izango litzateke, helburu nagusisa ez, baitxa aranbururi ere, eta honen, kasu antzerakua aritzel ustondo. Egisa da, bestuarixuan euki dezakeen papera oso garrantzitsua dela, eta guk hori ez dugu zalantzan jartzen, baina egia da, futbolari begira, agian bere azkenengo urte izan daitekela, eta azkenengo 3. jokalari hau, egisa da, ez dela, zarra dalako edo demoraldi asko daramalako futbolian, baina bai, bere maila asko jaitsi dalako. Bai, hemen lehengo eztabaida sortu daiteke, zen ikuste dut hori, zuk esan duzu moduan desberdina dela, ez dela veteranoa, baina ez du eman aurrera pauso hori, eta klaro, denboraldiak aurrera doaz, Realak fitxaketak egiten ditu postu horretan, eta orduan Jon Patxekoren izena atera behar da, ez? Azkenean ja denboraldiak dira lehen taldean, ez du lortu 11koan esartzea, eta azkenean ez dakit bere azkeneko denboraldia izango den Realean, edo aurten bat-batean sekulako garrantzia izango duen Sergio Franciscorekin, baina hemen sartzen dugu, ze azkenean utzita irteteak ere ez dakit ze logika daukan, ez? Orduan, beste izalkapen bat egin dugu, beste tier bat, hemen utzita ateratako jokalariak sartzen ditu, edo utzita atera beharko zirenak gure ustez, eta izen bakarra atera zaigu, agian gehiago izan alziren, baina bueno, bakarra ipini dugu, ez? Bai, kasunetan nola Sagasti, egisa da jokalari, lehenengo taldian maila emateko jokalaria badala,
baina ikusten dugun overbooking horrekin eta Sergio Franciscoren planteamendu posible horrekin, ez diogu leku bat ikusten, batez ere Gorrotxa eta Urkoren bueltarekin. Orduan, nik uste bere kasuan, lehenengo mailako beste talde batera utzita jutia, ondo etorriko zaiola. Gero, bestetik, tier list honen urrengo taldia, oferta hon baten truke, salduko genitxuzken jokalariak. Hiru zutabe, lehenengo taldeko hiru zutabe nagusi dauz, baina nik uste logikuena oferta hon bat etortzekotan saltzea dela. Lehenengoa, Bryce, aurten 8 gol eta 5 asistentzia, eta 22 milioiko balioa. Bai, hauek ja jokalari oso garrantzitsuak dira, eta jada beraien nivela eta errendimendua erakutsi dutenak realean, baina, diru kantitate serioa ateltzen bada, bagian planteatu genezake salmenta batez. Lehenengoa Bryce, zuk esan duzu, aurten atera da, agian realak planteatu dezakela bere salmenta, oraindik ez da ezer gertatu, baina agian Premierretik edo beste liga batetik oferta hon bat helduta, agian izen bat da, ez? Logikoena denboraldia Realakin hastia izango litzateke, batez ere 10 egun falta diarako. Baina nik uste dut Realak ere horrekin jokatuko duela, ez? Zain egongo dela pixka bat zer gertatzen den, eta gero beste bi jokalariekin nik uste dut berdina gertatzen dela. Ja eman dutela nivela Realean, bai Take Kubok eta bai Alex Remirok, ez? Beraien denboraldia txukuna izan da, bai, nik uste dut gehiago eman zezaketela, ere bai. Eta orduan azkenean beraien balioa jaisten ari da gitxinaka, eta saldu nahi badituzu, agian hau da, saldu behar dituzun da, ez? Bai, merkatuko balio hori jaisten ari da urtez urte, eta Kuboren kasuan gogoratu behar dugu Real Madridek plusbalia horren portzentai oso handi badakala. Sí, oso garrantzitsua da hori. Gainera Realera merkatuko balio oso txikixarekin etorri izan, orduan plusbalia hori bere merkatuko balio isa osua da. Osea, ez dakitan ontxe bertan 30 edo 50 portzentai hori, baina oso handixa. Oso handia eta salmenta oso altua izan beharko zen Realak diru kantitate handi bat lortzeko. Gero nahi baduzu jarraitu genezake urrengo tierrarekin. Tierra, deitu dugu luparekin begiratuta egongo direnak. Zalantza batzuk izan ditugu, ez da erreza kategoria honetan sartzea, baina adibidez lehenengo 3 izenekin bagoaz, agertzen zaigu Horri Oskarson, Arsen Zakarian, Ander Barrene, hau da, ez da beraien last dance, ez da azkeneko aukera agian, baina oso urretik begiratuta egongo dira, ze arrazoiak daude horretarako. Bai, esplotau ez eskero edo denboraldi txar bat inezkero, agian irtera bat bilatuko duten jokalariak dira. Gisa Zakarian eta, irurak Horri, Zakarian eta Barrene oso jokalari gaztiak zela, baina adibidez Barreneren kasuan, 2 urte darama hor esplotau gabe, eta agian hau bere azkenengo aukera esati igual pixkat kruela da, ez? Baina ez dakit, beste irtera posible bat bilatzea. Gero, urrengoko 3 jokalariak izango lirateke Javi López, Aien eta Turrientes. Bai, jokalari hauen denboraldia ere ez da oso erraza izan, eta horregatik sartu ditu tier honetan. Javi Lópezen lehenengo urtea izan dela argi dago, eta orain bigarrena espero dugu hobea izatea, baina begiratuta egongo da, ze utzi dizkigun sentsazioak oso txarrak izan dira, eta beste bi jokalariekin nik uste dut antzerakoa gertatu dela, ez? Etxekoak dira, baina azkenean ez badute bere lekua oso ondo egiten, eta denboraldi nahiko erregularra osatzen, azkenean zalantzak bai agertuko dira, ez? Orain paso emango dizut. Igual, ointxe konturo naiz, eta igual, azkenengo kasuan, Turrindesen kasuan, igual, perspektiba pixka batekin ikusi behar dut, ointxe kontura naiz, ze aurreko denboraldian ere gisa da ez duala minutu askorik izan, eta agian aurtengo denboraldian are gitxiago, ez? Ze jokalari geixo datuz. Orduan, igual, kasu horretan ez dut lehen ustondik gai esan dutela luparekin begiratuta Turrientes, baina igual aldatu beharko genezake hori. Ez que ez dakigu zein izango den Turrientesen papera, nik uste dut Sergio Franciscok ondo ezagutzen duela jokalari hau, eta aukerak eman aldiola, baina
azkenean beraren esku dago ere, ez? Bueno, Bai, eskemaren zalantza hor dago, ez dakigu birekin jokatuko duen zelai erdian edo hirurekin, edo laurekin, orduan horrek aldatzen du, baina gero bat Urrientes nola dagoen, nola entrenatzen hori da. duen, zer ematen dizun zelaian, ba horrek azkenean baldintzatuko du ere bere denboraldia. Esaten nuen moduan, urrengo tierrerako Mm, paso emango dizut, salmenta pentsa ezinetan, edo orain momentuan planteatu ezin dezakegun salmentak, ez? Hori da, datorren urtean, ba, bueno, paper garrantzitsu bat izango duten a priori, izango duten jokalariak. Alde batetik gure kapitaina, eta hau, ikutu ezina da, Oiarzabal. Aurtengo denboraldian 18 gol sartu ditu Realakin, eta 8 asistentzia ustot. Mm. Eta baitxa ere ikusita selekzioarekin itxen ari, bueno, dian zenba zifrak, ba, bueno, bere salmenta bat imaginatzia ezinezkoa da ez. Mhm. Ondoren, Susic, egisa da denboraldi hau, ba, bueno, ondo hasi zuala, gero pixkanaka bat beruntz junda, baina nik uste askunde asko handixa duen jokalari bat dela. Bai, eta inbertzioa agian esen Oskarsonena bezain handia izan, baina egia da Realak ordaindu zuela eta hori amortizatzen saiatuko dela eta nik uste dut benetako potentziala duen jokalari bat dela eta beste salmenta bat bilatu alba da hurrengoko denboraldian Premier League batera, ba hobeto, ez? Gero beste izen batzu dauzkagu, nik uste dut zalantza ezinak direla ere, Jon Martín, Sergio Gómez, Jon Mikel Aramburu, azkenean jokalari garrantzitsuak izango direla uste dut, eta hemen nik uste dut ez dagoela zalantzan dirik, eta ez direla salduko. Gero jarraitzeko, bueltatuko direnak dauzkagu, Urko González de Zárate, Jon Gorrotxategi, eta beste jokalari bat bere rola nahiko ondo ulertu duena, eta guk esperantza pixka daukaguna, ez berarengan, Unai Marrero. Bai, egisa da, ba, bueno, Remiroren irtera posible hori ikusita, ba, nik uste gure porteria ondo zainduta ongo litzatekela ez. Ikusi dugu azkenengo Marreroren partidak oso onak izan direla, batez ere bere konfiantza asko handitu dela, eta baloiakin, ba, bueno, pizkatxo bat hobetu eskero, nik uste etorkizunerako atezain oso on bat dakagula. Bai, nik ere alaxe uste dut, eta nik uste dut erakutsi duela, eta orduan konfiantza eman behar Hmm. zaiola. Eta tier honekin amaitzeko, ba, bueltatuko den beste jokalari bat daukagu, Jon Karrikaburu uste duguna geratuko dela, ez? Bueno, Bai, ustaiak zazpian seguru egongo dela zubietan, eta gero ikusiko dugu, baina uste dut Sergio Francisco berarengan konfiantza jarriko duela, eta azkenik amaitzeko Mikel Goti eta Arkaitz Mariezkurrena. Ez dakigu lehenengo taldeko fitxa izango duten edo ez, nik uste dut ezetz, nik uste dut bigarren taldearen aukera hori izango dutela bigarren mailan guztia jokatzeko, baina hauek ere ezin dira ikutu. bai, etorkizuneko jokalariak dira, eta hori, ba, bueno, argi dago, baina egisa da, lehenengo taldian minutu gitxi izatea, edo bigarren maila batian, maila oso on bat dagoan liga bat dela, ba, dana jolastian, ba, bueno, bi aukera horiek ikusterakoan argi daola, ba, sanzen geratzea dela, igual, beraientzat komenigarriena, ez? Bai. Hau esan da, igual, ez dakit zela dauan lehenengo taldean, ba, hori, egikotzeran kontuan, ez? Baina igotzeko aukeraren bat eskero nik uste, ba, bueno, Copa del Rey adibidez, ikustia interesgarria izango litzatekela, iaz bestela. Bai, eta hemen beraiek ez dira bakarrak, ez? Azkenean Sanseren denboraldia orokorran oso ona izan da, eta beste jokalari batzuk ere badauzkagu, esaterako Jon Balda, ikusi behar da zer gertatzen den berarekin, zei ja ez da, 23 azpiko jokalaria, 23 urte azpiko jokalaria, orduan horrekin ere jokatu behar da, Iñaki Ruperez, Luken Beitia, eta azkenik Mikel Rodríguez ere sartu dugu hemen, lehen taldearekin eta bigarren taldearekin, osea, bietan egongo diren jokalariak, ez? Bietan egon aldirenak behintzat. Bai, irakutsi dute lehenengo taldian egoteko maila dakatela, eta adibidez lehen komentau dugu, ez, gure artean, ba, Martxal, Astiazaran, jokalari oso onak direla eta, ba, bueno, progresio oso handia dutela aurretik, baina agian ez direla horren helduak lehenengo taldian egoteko bezala. Orduan, ez ditugu hemen sartu, ze uste dugu, ba, pixkatxo bat aztia falta zaiela. Orduan, lau jokalari hauek aukero ditugu, ba, lehenengo eta bigarren taldian egoteko, erdibide horretan egoteko jokalariak izango direnak. Hau esan da, ba, hemen utzi dezakegu gure tier lista, ez?
Bai, azkenean jokalari asko dira, uztailaren 7an zubietan egongo direnak, eta guk gure kriba pertsonala egin dugu, baina, bueno, intentzio honenarekin, Bai, uste dugu Realak ere lan hau egin beharko duela eta ez dela erresa, eta orduan ba guk gure porra bota dugu, ez? Gure iritzia, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Animatzen zaituztegu, zuek ere komentatzea, hori da, gurekin zeuen ados iritzia zaudeten ala botatzea, ez komentatzera. eta ikusiko dugu ea ados gauden edo ez. Orduan hemen utziko dugu eta berriz ikusiko gara astelehenean.